guretzako, Eusko Jaurlaritzarentzako horre bat erantzukizun bat da presiditzen dugun NPDD sare honetan, ba, hain zuzen ere, Europako hizkuntza aniztasuna sustatzeko ibilbide horriaren aurkezpen honetan parte hartzea. Aurkezpenean eta prozesu guztian parte hartzea. Ibilbide horri hau oso garrantzitsua izango da. Dagoenekoz gaur hemen, ehunda piko ordezkarien aurrean, Europako batzordearen ordezkariak adierazi du zailtasun guztien barruan ere positiboki baloratzen duela ibilbide horri hau, eta Europako Parlamentuko taldearteko bi presidentek ere konpromiso hartu duten ibilbide horri honen garapenean aktiboki laguntzeko eta parte hartzeko. Ibilbide horri honekin dei bat egiten diegu Europako erakundei. Deia oso eta esulertzekoa da. Europa arro baldin badago eta baditu motiboak arro egoteko bere hizkuntza aniztasunaz, Europako erakundeek derrigortuta daude, hain zuzen ere, hizkuntza aniztasun hori sustatzeko eurak ere zuzenean parte hartzea. Horregatik, ibilbide horri honek, makulu eta lagungarri izan nahi du, Europako erakundeek, parlamentuak, Europako batzordeak, Europako erakunde guztiek, hizkuntza politika propio bat aurrera eraman dezaten, Europako hizkuntza aniztasuna sustatzeko. Hizkuntza aniztasun hori kontuan edukiz, ez dela 24 estatu hizkuntzetara mugatzen, baizik eta askozaz ere hizkuntza gehiagotara zabaltzen dela. Adibidez, euskara bezalako hizkuntzek ere Europan behar dute aniztasun horrek eskatzen duen neurriko errekonozimentuak guztion artean, guztiona den eta guztiona izango den Europa hori eraiki dezagun. Bai, Bizkaiko Foru Aldundia lehen aldiz sartzen da Network to Promote Language Diversity sarearen barruan, eta izan ere guretzat izanik euskara lehentasunezko arloa eta euskararentzat tokia gure gizartea aurkitzea, ezinbestekoa da baita ere hizkuntzak Europan izan behar daben tokia aldarrikatzea. Besteak beste euskararena berarena ere. Euskara, sarritan bai Patxi Baztarrika, bai Mikelek eta gure artean hitz egiten gendunean bere tokia behar dago aldarrikatzen izan dugu, gizarte gero eta elebidunagoak nahi ditugula. Eta hori, lortu behar dugu ez bakarrik bakoitzak geure lurraldetan eta bakoitzak geure erakundetatik bultza eginez, herritarrekin batera. Baita ere, gu baino urruntxoago dagozan, baina guri eragin zuzena eskaintzen dauzkuen erakundetan ere lan eginez. Europako erakundeek asko dauke zerrezateko eta egiteko hizkuntza aniztasunaren barruan. Geuk Bizkaiko Foru Aldundiak, Nafarroako Gobernuak edo Eusko Jaurlaritzak dauken moduan. Gizarte elebidunagoak nahi ditugu, gizarte kohesionatuak nahi ditugu, eta hori lortzeko ezinbestekoa da bakoitza bere buruarekin, bera danarekin, arro sentitzea eta aldarrikatzea behar duen tokia dagoen tokian dagoen. Nafarroako Gobernuarentzat ere garrantzitsua da gaur hemen egotea, bai, bueno, Eusko Jaurlaritzarekin, Bizkaiko Diputazioarekin batera, eta NPLD sarean ari diren kide guztiekin. Gehien bat, gure ikuspegitik momentu honetan oso garrantzitsua da Nafarroan gertatzen ari den aldaketaren harira, hemen lantzen diren helburuak eta gauzatu nahi diren programak, oso egokiak direlako Nafarroako hizkuntza politika berri hori eraikitzeko. Nafarroako gobernuak aldez aurretik bueno, parte hartu duen NPLD, egia da orain arte parte hartze hori izan dela harreman artekoa edo harremanak lantzearen ikuspegitik, eta orain jauzi bat eman nahi dugu. Eta beste aldetikan guk ere ikusten dugu ideia hauek Nafarroan errezago ulertzen direla Europako saretze batetik etortzen badira. Eta ibilbide horrian agertzen diren puntuak gure ustez guztiz interesgarriak dira eta guztiz egokiak dira Nafarroako hizkuntza politika berri horri begira.